Bai, Mertxe Urteaga arkeologoa, Erromatar garaiko portua topatu zuen arkeologoa. Eta topatu nuen, aurretik ikerketa batzuk egina zeuden. Adibidez, Londreseko museoaren talde arkeologikoarekin lana egiten egon nintzen, eta beraiei esker banekien oso toki egokia zela Erromatar garaiko portu bat topatzeko. Eta gero ja egin genuen bere momentuan plano topografiko izena duen tresna bat, eta horrekin joan ginen mugatzen, eta azkenean ikusi genuen Santiago kalea eta inguru horiek hortxe aukera handiak ematen ziren portu bat topatzeko. Eta ez zen ero batek mai gainean jarritako burutazio bat, ez azkenean hori egia bihurtu zen, baina egia bihurtu zen atzetik lan handia egina egon zelako. Eta azkenean esandako tokian eta mugatutako eremuan azaldu zen Erromatar garaiko portu hori, Santiago kalean adibidez.